Thank you Dekorazio olerkiak. Dekorazio olerkiak. Izen bitxia, ez da? Ba, ez da neuk asmatua, ez. Poesiaren munduan eskarmentua handiko jakintxuek jarria da. Eta azalduko dizuet zergatik. Bideo honen hasierako zatian entzungo dugun poesia motari, izen asko jarri izan zaizkio. Azkuek aurren jolasak eta aurren kantak deitzen zien, Lafitek kiliski kalaskak. Herriko jendeak lo kantak. Manuel Lekuonak berriz poemen teknikaria txikiz dekorazio olerkiak deitu zien. Gero Juan Mari Lekuonak bere ahozko euskal literatura liburu handian izen horixe erabili zuen. Zergatiak ederki asko azaldu ondoren. Izan ere, dekorazio hitza arte plastikoetatik aldatua dago. Eskultura eta pintura dekoratiboak deituriko arte gintzatik aintzuzen. Adierazpen horrekin zera esan nahi da. Eskultura eta pintura dekoratiboa marra, kolore eta masa utxez osaturiko eskultura eta pintura mota da. Arte gintza honek ez dauka figurazio gai argi eta garbirik. Aipagai daukagun poesi motari, dekorazio artegintzari bezala, hiru osagai ikusi eta finkatu altzaizkio. Bata, marrari dagokiona, hau da, erritmoa. Bestea, koloreari dagokiona, hau da, hotxen adierazpen iradokitzailea. Eta azkenik, masaren aritik esan nahi jakineko itzen edukia. Ikusten denez, arte plastikoen ikusmoldea poesi mota honi ezartzen zaio, biletan adierazpen abstraktua lortzen delarik. Don, don, kiki limon, zarra kuka, zarra mon, pike, pike, tortolike, ban, bu, sideketako pun. Dekorazio olerkiek, herri poesia direnez, hiru osagai dauzkate. Hitza, hotsa eta gorputz igidura. Gorputz adierazpena, bere igidura, jauzi, dantza, joko, imintzio, txingo eta beste anitz sentsazio direla eta komunikabide sakon bilakatzen da. Itzen hotxek, onomatopeiek, deskribapenek, koloreek, errepikapenek eta horrelakoek gauzen irudiak eta sentsazioak sortzen dituzte. Poeman agertzen diren esan nahi argiko itz solteek, poemaren gaia era estilizatuan adierazten eta ematen dute. Txunko ronko txunko txunku, txunko ronko txuna, ronko txunko txunko txunku, ronko txunko txuna, lo, RUN chunku kutxun, chuna. Lehenengo osagaia hitza hitz hauek emanik datorkigu. Kutxun, kurrun eta lo. Kutxunek esan nahi garbia dauka, maite. Kurrunek lo eragiteko giroa sortzen du. Eta lo esan nahi garbiko hitza da. Bigarren osagaia, bokaleen eta kontsonanteen hotsek sortzen duten giroari dagokiona da. Olerkian u bokala da nagusi. Bokal horrek tonalitate iluna sortzen du eta giro iluna eransten dio olerkiari. Bestalde, hitz hotsen bukaeretan dabilen n konsonanteak emakumezkoaren presentzia adierazten digu. Euskal aditzetan bukaerako N-ek emakumezkoaren oiartzuna dakar. Osagai hauen bitartez, u bokalaren eta n konsonantearen bitartez, poemak iluntasun eta maitasun giroak adierazten dizkigu. Hirugarren osagaia, gorputzaren mugimendua edo beste modu batera esan da, erritmoa bi eratakoa izan ohi da. Bata, zehazkari batera eta bestera eragiterakoan eskuak markatzen duena. Eta bigarrena aurraren gorputz etzanak sentitzen duen arat, unat, biguna. Binako erritmoa alegia. Beraz, hitz zehatze emaniko poesiarik ez daukagu. Baina, osagaien bitartez, artistak nahi duen sentsazioa eta nahi duen mezua tasutzen dizkigu. Dena dela, poema hau hobeto ezagutzeko, bere poema bikia aurkeztea baino bide oberik ez dago. Gero aztertuko ditugu bataren eta bestearen arteko aldeak. Txiki riki txiki txiki txiki, txiki, txiki txona. Riki txiki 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 riki txiki txona. Lehenengo osagaia hitzari dagokiona, txiki esan nahi argiko adjektiboak eta rikiti trikitiaren oihartzuna dakarren hotsu multzoak osatzen dute. Bigarren osagaia hotzek sortzen duten giroari dagokiona n kentzearekin arindu egiten da eta laburtu silaben ahoskera. I bokalak argitasuna ematen dio poemari. Ez natagoen aurra, dantzan darabil aurtzainak. Irugarren osagaia, gorputz gidura edo erritmoa, binakoa du honek ere, baina ez eskuak zehaskari egindako eragin ezaria, ez, baizik eta aurtzainak umetsoa dantzatzeko darabilen mugimendu azkar eta presatia, gora eta behera, hara eta ona beraz xeaskakoa baino alaiagoa, jostariagoa ez lotarakoa dantzatzekoa baizik beraz azalean mugimenduz hotsez eta hitz solteez eraikitako poematxoa da dekorazio olerkiak sailkatzeko esan nahi argiko hitz kopuruari begiratuko diogu. Horrela bada, hiru sail bereiziko ditugu. Dekorazio olerki batzuetan, erritmodun hitz utxak baino ez ditugu aurkitzen. Ez daukate inolako eduki ideologikorik. Leloli relo, leloli relo, Leloa zarai leloa. Beste batzuk onomatopeiaz eta izkera estilizatuaz zeginik daude. Euren gaia jakina da. Naiz eta gaiaren zehaztasunak ezkutuan geratu. Entzungo dugun poeman, otordu baten xehetasunak ematen dira, baina deskribaketa Estilizatua dago oso, giro bati egokitua. Xerristi mirristi gerrena plat, olio zopak ikili salda urrup, edan edo klik, ikimilikilik klik. Beste batzuetan, esan nahi jakineko esaldiak eta aldi berean dekoraziozko osagarriak aurki ditzakegu. Perpaus osoak eta dekoraziozko olerkiak. Donostiako gaztelupeko sagarduaren gozua. Antxe edaten ari nintzala hautsi zitzaidan basua. Eta kritskitin kraskitin arroxa kravelin, basua kristalezkua. Dekorazio olerkiak formulak eta laburreko poemak dira, eta teknika oso zaharra dakarte. Hala ere, ez daukate bertsolaritzaren eta teatroaren gizarte mailako proiekziorik, ez eta kopla zaharren gizarte mailako festa girorik. Euren giro jatorra etxe barruan eta umeen jolastokietan dago. Lehen atalau bukatzeko entzun dezagun dekorazio olerki bat. Ukulun dringin, maspelen dringin, sakulun de blanco, txuntxurun berde, txiribi txiribik raketa plau, arduak honetan ipinten nau.